Datorren urtean Parisen iraganen diren joko olimpikoak direla eta Baionako besteak aintzinatzeko aukera aztertzen ari dira. Julien Charles Pirineo Atlantikoen prefetak uztaila erditzuan iraganen liratekeela iragarri du. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioan Baionako besteak aipatzeaz gain, ostirala izanki asteburuari begira jarriko gara eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu. Ongi etorri Iparraldearen orenera! Bi mila eta hogeita lauko Baionako besten datak aldatu egin beharko dira izan ere, Barne Ministeriotik iritsi berri den jakinarazpenak dio, Joko Olimpikoen garaian egiten diren ekitaldi guztiak bertan behera utzi edo data aldatu beharko direla. Ministroak senatuan berriki esan baitu, Joko Olimpikoetan 45.000 polizia eta jendarme beharko direla segurtasuna bermatzeko. Alors les fêtes de Bayonne 2024, les dates ne sont pas arrêtées. Nous avons actuellement une discussion nourrie avec le préfet des... Jada prefetarekin hitz egiten ari gara, zehaztu du auzapezak. Pariseko Joko Olimpikoek eragina izanen dute eta aurreratu egin beharko dira, ez dago besterik. Prefetarekin hori aztertzen ari gara. Eh bien, il fallait qu'on essaye d'imaginer que nos fêtes puissent être avancées. Et il n'y a que cette solution et on essaie de réfléchir aujourd'hui avec le préfet. À ces fêtes qui, en temps normal, se tiendrait exactement au même moment que les Jeux Olympiques. Bestek bat egiten dute Joko Olimpikoekin eta segurtasun dispositiboarentzat zailtasun bat izateke. Horregatik, besteak egun batzuk aurreratzea aztertzen ari gara. Sont habituellement de façon à ce qu'on puisse organiser un bon dispositif de sécurité autour des fêtes. Gainera, Iruñako San Ferminekin ere bateragarri izan beharko dira, anaituta gaudelako. Eta kontuan hartu bartituko baita ere, Akizeko eta Monde Marsaneko festak, gurearen jarraian etorri hoi dira. Egutegi aproposena topatu beharko dugu dio. Eta ondorioz, data erabat finkatuta ez dagoen arren, ziurrenik uztaila erditxuan izanen direla adierazi du prefetak. Bi mila eta hogeita lauko bestak berez uztailaren 24-28ra aurreikusita zeuden, baina Joko Olimpikoak uztailaren 26tik agorrilaren 11ra izanen dira. Eta Baionako bestek erakartzen duten jendetza ikusita, segurtasun indarren beharra dugu dio Etxegaraik. Ne peut pas se passer des forces de sécurité de l'État. Et donc moi il est prefetaren abalarekin egin behar dugu noski eta horretan ari gara irtenbide onena topatzeko lanean. Ce que je crois, nous pourrons avec le préfet des Pyrénées-Atlantiques comme j'ai déjà commencé à le faire à trouver une solution satisfaisante. Eta egutegia proposenak beraz uztailaren 15eko asteburua iradokitzen du. Bake artisauek antolatutako blokeo egunean trenbidea blokeatu zuten 9 bakegileak erruduntzat jodituak izeko auzitegia. Hain zuzen 800 euroko isuna ezarri die gibelapenarekin prokuradoreak 1500 euro eskatzen zituelarik. Kalte ordainen gaineko afera beste auzi batean aztertuko dute, hots uztailaren 3an. Oroitarazi bar da SNCF-ek 168.000 euroko diruzama galdegin duela ekintzaileentzat. Desobedientzia zibilaren ekimenean autopista blokeatu zutenen auzia otsailaren 2ko aurreikusita dago Baiona. Hiru urteko lanen ostean Donibane Lohizuneko ospitaleko gune berritua estreinatu dute. Tokiko hautetxiek Baionako ospitaleko zuzendariarekin batera batez ere geriatrian espezializatutako gune honen garrantzia goraipatu dute. 13 kakotx 5 milioi euroko inbertsioa izan da bi eraikin hauentzat. Bata, udazkena izeneko epaz edo zaharren egoitza, eta bestea, eguzkia izenekoa, epe luzeko arten unitatearen zat. Azken honetan, 32 gela jarri dira bakoitza bere oe eta komun propioarekin. Beste 32 oe izanen dira psiko geriatria unitatean. Oraindik lan gehiago eginen dituzte aurtengo udaberrian, gertuko zentro perinatala esaterako, maternitatea Baionara eramana izan zenetik eskatzen duten gunea hain zuzen. Orotara, ospitaleera berritu honetan, 206 oe izaren dira eta 263 langile.
Arratsaldeon ikusentzuleok, ostirala da, beraz planak proposatzeko unea iritsi zaigu eta lehenengo plana Nereak aurkeztuko digu. Bai, antzokira joanen gara, gaur arratsaldeko 8etan Hondamendia izeneko antzerkia ikustera, Axut eta Arte Drama Konpainiaren eskutik, Simune Fuxen gidaritzapean, Zaldibarko zabortegiaren kolapso eta bilangileren eriotzatik abiatuta. Arkaitz Kanok idatzitako lana da, 7 aktorek gorpuztuta eta antzerkia, dantza, musika, arte plastikoak eta bideogintza nahasirik, esan bezala, Fuxen zuzendaritzapean, zaborraren gainean edo gabiltza oinez antzeslan honetan, egungo munduaren metafora gisa eta Baionan, Michel Portal antzokian, arratsaldeko 8etan eta Simune Fuxen gidaritzapenetik, Pantxikategiaren lanera, joango gara, jarraituko dugu, kasu honetan dantzarekin, Elirale konpainiarekin egindako azken lana Fuga izenekoa, beste proposamen bat, Euskal Jauziak oinarrian, dantza garaikidea taula gainean, hiru dantzarirekin eta musika ere zuzenean entzuteko aukera, 2022 Hondarrean aurkeztu zuten, eta orain 2023an bira eginen du Fugak, lehen itzordua, bihar, arratsaldeko 8:30etan Donibane Garazin. Bueno, eta antzerkitik, nik larun baterako beste plan bat proposatuko dizu, eta entzuzen Zizpa Gaztetxeak 7 urte betetzen ditu, eta urte betetze hori ospatzeko, egun osorako programazio oso oparoa antolatu du. Eguerditan aperitifa eskiniko dute Biltxoko elkartean, eta batetan bertso bazkari eginen dute Joanes Larregi eta Alaia Martinekin. Gauean, 9:00tik aintzina, SFM Bulego eta Garilako 26 taldek kontzertuak eskainiko dituzte. Bueno, eta jakizue, biharko aurreikusita dauden kontzertu horien sarrera 10 eurotan salgai ezarriko dutela Zizpa Gaztetxean. Eta larun baterako beste plan bat proposatuko digu Aitor Zabaletak. Bai, hala da, ibateko azken larun bata dugu, eta azken 25 urteetan egin duten bezala, ohitura maintatu dute Baiona Kantuz ekimeneko abeslari, musikari eta kide, eta gizon bezala, azken larun bat horretan, goizeko 11:00etan, orain, Baionako Euskal Museo Entzinean, Euskal Kantak ekartzen dituzte, eta tradizioa duten bezala, aurten ere, lehen ekitaldi honetarako, kanta berri bat ekarrik dute, eta ze kanta izango da? Jakez Dazantz hiriburutarrak Didier Lafitte militantea hiltzenean, edo hiritzaren kari idatzi zuen, arrantzale maitagarri kanta hain justu. Horretaz gain, badakizue, ohiko kantak ere bertan izango direla, ahots eta musika ederarekin, esan bezala, goizeko 11:00etan, Euskal Museo Entzinean, Iurre eta nahi duzen guztientzat. Bueno, hause izan da guztiak ikusentzuleok, gu igandean itzuliko gara astekariarekin, eta gaurko saioan, nola ez, Baionan Kantuzekin agurtuko dugu. Aio!